Ni Iban Aiora naiz, 21 urteko plantxiarra, eta IMH-ko ingenieritza dualean bigarren mailan nago, eta Soraluze enpresan lanean, Danobat grupeko kooperatiba bat. Nik txikitatik argi nekan nire bizitza mundu industrialera bidero bian egala, eta batxillergoan kontura nintzen erarik onena ingenieritza bat ikastia zala. Eta informo nintzen, da ikusi neban ingenieritza askotan teoriko mailan oso ondo prestatuta amaitzen duzula, baina praktika arlo hortan falta badagoela. Orduan ate ireki batzuetara etorri nintzen hona IMH-era, eta ikusi neban dualitate eredu hori niretzat egokixena zala. Azkenean teorikoki maila berdinen urtetzen zara beste ingenieritza teoriko-tekniko batekin konparauz, eta azkenean praktikoki bai 4 urteko lan esperientzia lortzen duzula, eta niretzat hori zen importantiena eta horregatik aukera baina. Batxillergoa bukatu behar nebanean, horre bi aukera aurkitzu nitzuan, bada sala direktamente sartzea ingenieritzan, eta bigarrena goi mailako ziklo bat industria arloan zerikusia zekan goi mailako ziklo bat itxia zen. Eta nik erabaki nebana IMH-en bertan goi mailako ziklo bat burutzea, mekatronika industriala modulua, azkenean niretzat makina konpontzia eta montatzea zoze erakargarria zen niretzat. Eta benetan erabaki hona izan zala, ze gero ingenieritzako praktikak burutzeko momentu hortan nire burua erosu hau notatzen neban, da esperientzia gehiagokin. Goi mailako zikloa hasi nebanean, kontura nintzen beren metodologia oso politxa zala, ze han erronkaka ikasten da. Erronka horretan teorikoki ikasten duguna aplikatuz goiaz, proiektuka, eta proiektu horrek denbora paso bala saiagoak bihurtzen dira, eta goi mailako zikloa amaitzerako kapasa ginen makina bat bere osotasunean montatzeko, eta oso lan politxa zen. Praktikak oin bertan nagoan enpresan burutu nitzuan, bi aukera zeren, dualitate bezala goi mailako zikloa burutzea, eta bigarrena zen teorikoki hemen ikastia dana, eta gero 3 hilabeteko praktika batzuk bertan itxia, eta han nire enpresan egon nintzen, Soraluzen, eta oso ondo, oso gustora. Ingenieritzako bigarren mailan nago orain, da urte bat noia lanian enpresan. Enpresan nire perfila, ingeniero bezala, nire perfila garatu bidot makina konpontzeko. Da orduan, oin bertan makinen zati ezberdinak montatzen nabil, eta azkenean tutoretzak egiten ditugu, enpresako tutoriakin da eskolako tutoriakin, jarraipen hon bat eramateko, eta 3 egun juten naiz lanera, da beste 2 klasera, eta azkenean hor ritmoa pixkat apurtu egiten da, baina horreko bat eraman da, ondo eramaten da. Zaiena izaten da praktika eta teoria kombinazio hori era egokixan eramatia, ordu asko sartu bida dira, eta lanetik urten dakuan ikasten jartzea azterketetarako hori niretzat da zaiena dana. Abantaila importantiena niretzat da praktiketan edo lanian nagoala, beste langile bat bezala nagoala han, eta ikasketak burutzen dituan bitxartian nire esperientzia laborala bai handitzen doia, eta niretzat hori da onena dakana. Nire ingenieri perfilari begira, azkenean gure enpresan makina gehienak atzerrira saltzen dira, orduan makina konpontzera joan behar banaiz, azkenean inglesak importantzia handia daka, eta eskolan bultzatzen da hori, eta nire enpresan sortiokio bai asko bultatzen dela, eta baditugu kursilloak eskura bai, eta hori garrantzi handia daka bai eskolan, first maila bat bintzat lortzia. Inglesa bai goi mailako zikloan landu duten arlo bat izan da, azkenean nik eredu elean hitza aukera unean, eta muntai adibidez inglesez buruten ginoan, da bai makina konpontzia bai inglesez itzen ginoan, da
azkenean zehose eguna da, gero zure perfila garatzeko momenturako egokixa. Ingenieritzan jasotzen dugun formakuntza teorikoa azkenean beste ingenieritza batzukin konparatuz oso antzerakoa da, baina gero bakoitzak praktikak edo lana burutzen dugunez enpresa ezberdinetan, zuk zure espezialitatea bideratzen duzu ikasitxakoakin. Nire kasuan, goi mailako zikluan mekatronika industriala inoanez, nire espezialitatea montaira edo makinen konponketara doia gehien bat, baina azkenean asignatura guztiekin danetik lantzen dugu, baina azkenean zuk ikusten duzu asignatura batzukin gehiago aplikabal dozula zure lanera. Hemendik 10 urtera nire burua ikusten dut gehien bat mundu erdi edo gehiago zapaldu izatea behintzat, eta makina asko konpontzia, gutxi ez konpontzia, eta azkenean hori da nire ametzetako bat, hizkuntzen maila bebai igotzia, berrixak ikastia bebai, kultura ezberdinak ezagutzia, eta espero burutu alizatia behintzat.